Hori berri hona da zentzu askotan eta baita aukera ematen digulako hizkuntza berriak ezagutzeko. Gaurko gonbidatua Mankainera hizkuntza da eta gonbidatua nire ondoan dagoen Jorge Naor Mango Garai. Mankainera Ginea-Bisau, Gambia eta Senegalgo hizkuntza da eta azkenengo honetan hizkuntza nazionala da. Mankainera, nahiz eta hizkuntza nazionalaren hau, batzutan kakotzen artean idatzi behar den eta gutxi gora bera 70.000 hiztun ditu kopuruak ere kakotzen artean irakurri behar direna den. Eta Niger Kongo familiako, hizkuntza familiako bok adarreko hizkuntza da. Euskal Herriak altxor asko ditu eta horietako bat Jorge da. Aurreko hilabetean aukera izan genuen Gasteizko etorkin jatorriko gasteiztar batzuen ibilbidea eta hizkuntza perfila ezagutzeko eta gaurko honetan Euskal Herrian jaio zen, baina euskalduna den, hirurarra den gonbidatu bat dugu eta egia esan plazer bada bere hizkuntzari buruz, bere bizitzari buruz euskeraz jasotzeko aukera hori izatea. Esan bezala, hirurako Ginea-Bisautarra da eta historio polit baten ondoren iritsi zen Euskal Herrira eta geroztik gauza askotan aritu da lanean, gaur egun adinekoen etxe batean lanen ari den arren. Eta, hizkuntzarekin ez du lanik egin eta aitortzen zigun hasiera batean duri zegoela, baina ikusi dugu etxean bezala egingo dugula gaur eta guk ere horrela egingo dugu gaurko saioa. Eta altxorrei buruz ari ginenez, guk Jorge horrela ezagutu genuen, Eundabatele web orrialdearen gatik. Eundabatele da Euskal Herriko hizkuntzak dokumentatzeko eta ezagutarazteko proiektu bat eta bertan hiztun horiek identifikatu eta bideoak igotzen dituzte. Hemen hizkuntzak gela askan sartuta, hemen hizkuntza hauek denak dituzue. Horietako asko hizkuntza gutxituak dira eta hemera joan ezkero, hemen dago Mankainera eta hemen dago beste look batekin, baina bera da. Eta Eundabateleri eskerrak, hitzaina mintzon hitz egin duten beste hainbat hizlari ezagutu genituen, adibidez Parmera, Sara Agneti, edo Ginea-Bisauko kriolera, Wednesday Silva, eta ikusi ze kasualitate polita, Ginea-Bisauko bi lagun, biak euskaldunak, hitzaina mintzon hitz egiten. Eta, zorionez komunikabideetan bere hori hartzuna izan du gaurko hitzaldiak eta nahiko bat zen dute Tolosaldeko atarian, elkarrizketa egin diote, berrian ere bai eta argian ere laster argitaratuko diote. Eta, hau esan da, aurkezpen honen ondoren, gaurko saioa modu ezberdin batean antolatu dugu. Esan bezala, etxean egongo bagina bezala egingo dugu aurkezpena, elkarrizketatxo bat izango da, solasalditxo bat, eta pixkat solasaldi horrekin joango gara Ginea-Bisauko egoera ezagutzen, Mankainera ezagutzen, eta pixka bat Jorgeren ibilbidea ezagutzen. Eta besterik gabe, prest, ez? Lehenengo galdera simplea, nor da Jorge Naor Mango Garai? Kaixo, talde on denoi, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta ni euskera eta aukera hori emateagatik. Eskerrik asko. Jorge Naor Mango naiz, Ginea-Bisauen jaio eta 40 urte ditut. 2010ko etorri nintzen honea bizitzera, emaztea daukat, 3 seme alaba ditut, eta hemen nago euskara ikasi, eta lanen arlo diferenteetan ibili
izan naiz, eta oraindik ari naiz poliki ibiltzen, sare egoitza baten nago Tolosan, eta plazer bat hona etortzeagatik. Bigarren galdera hau zen, nola gogoratzen duzu zure haurtzaroa? Diferentia, polita. Txiki nintzanean, guraso banantuta zegoen, eta amakin bizi nintzen. Eta Senegalen hasi nintzen, 14 urtekin. Eta frantsesa eta wolofa dena ikasi nuen, baina etxean beti, inguruan eta atxona amonakin mankaine jartzen ginen. Eta hortikan ikasi nuen askotan mankaineraz. Eta, ez da txarra ume guzti bezala, baina beti zerbait eukitzen dugu. Eta ondo, pozik, eta gogoromena polita. Ustut, zentzen nigula 2 urte zirela Ginea Bisaura azkeneko joan zinenetik, baina nola gogoratzen duzu zuk Ginea Bisaura? Pixkanak ari da aldatzen. Urte asko dira hemen, eta 2 urte behin joten nintzen, joten naiz edo joten gara familiekin, eta azkenek aldeko nintzen 2 urte zerbait da. Eta pixkat aldaketa ikusi non bai, edifizioa ikutzen gatik, errepidean bai pixkat hobetzen ari dira, eta jendean artean bai komunikazioa diferenti pixkat ikusten non, eta etnia barronde bai, bakoitza bereakin ari dira mantentzen, eta hortikan lan pixka bat ikusten non aldaketa bai. Eta esaten duzu aldatu dela, baina hasiera batean edo zure txikitako edo gaztetako oroitzapenak Ginea Bisaun nolako dira, nolako herrialdea gogoratzen duzu? Aldatu herriak ez diak aldatu dela, baina eraikuntza eta horrek pixkat Europa modan pixkat jartzen ari dira, eta jolasteko txiki nintzanean, eta gaur egun diferentian teknologia ere bai, bokan txikitan ez geno nolako teknologikin jolasteko, kalean, beti kalean gaude, ibiltzen, eta jolastu eta dena. Eta jendea, pixkat murriztu eta bakoitza bere familiekin, ez da lehen bezala, mendik bezetia sartu lasaiago, etxeko ondoko etxean, harremanetan ondo dago beti, eta orain baita uste jarraituko gagola izatea. Aipatu duzu Ginea Bisaun etnia batzuk daudela, zenbat etnia daude edo nola da etnien egoera eta nolako harremana dago etnien artean? Ez dakit zehazki esateko bain zenbat etnia daude, eta zenbat ari dira galtzen, hori asko daude, galdutako etnia. Baina gaur egun nik uste egoera pixkat aldatzen ari dela. Zergat, etnia bakoitza nahi du bere etniak bere hizkuntza mantendu. Eta nola ez dago aukera eskola emateko, baina etxean sartzen dira. Etxetik handia txikitatik eta ikasten egiten duzu. Zure hizkuntza, zure ohiturako hizkuntza, barruko gauza denak. Nik uste hori da beste puntu positibo eta politxena. Eta beste aldetik, hiri ondia bizi zara hori aldatzen egitea. Ginea Bisau barron, kriolo da hizkuntza komunikatzeko nagusiena etnia guztiekin. Eta kriolo zereza da besteekin eremu ondo mantentzeko. Eta etnia barron hortikan pixkat galtzen hasi dira. Zezbagia etnia berdina eta urrun kriolo sartzen dira, denak ulertzeko. Eta etnia baldin badia elkar etnia berbera gea, gure hizkuntza jartzen dira. Ez da ni eta beste alde bai, bakoitza jartzen du bere etnia eta bere hizkuntza egiten du. Hemen mapa honetan
Ginea Bisau daukagu, eta pixkat deskribatuko zeniguke horrela ikusita zer den Ginea Bisau. Bueno, ikusten da nola polita, tejido da pila bat dauka, aberatxa bai, hori bai, eta zona bako izan da ona, segun hezkuntza etnia bizi da ona, hori dominatua izaten da. Baina beti krioloz, Ginea osoa krioloz, denekin. Adibidez, Mantsoa, Mantzaba eta Bizoran, hori gertu daude. Eta naztuta daude etniak asko. Daude Malantak, daude Mankai, daude Manjako, daude Pepel, baina hizkuntza horko ingurun gehiena eta dominatuak Mankaiak izatea. Eta Bula Baron hor dia hiriburua etniako, Mankaineko etniako bai, hoi. Eta gertu dago, kapitalen gertu, 20 minutu gutxinez, hoi errepitea ez da ona izateako, bezala 20 minutu zaude, ez da eta handekan dena koitura egiten duena, gehienan hor juten dira. Gure etniako atxona monak batzu Gambian bizi dira, joan dira, kolonoko konfliktungatik Ginea Bisau portugesen artean ja urte asko, eta bere joan dira Gambia edo Senegal errefuxiatu bat bezala, eta beraien semeak alabak guain gaur egun, nahi duen hizkuntza ohitura jakin baron eta Bula juten dira. Eta ohitura guztik Mankainen etniak Bula niteue. Eta kapitala Bisaue ondo dago, ez da beste. Bisau hiriburuan etnia ezberdinetako jendea elkartzen da edo nolako hiriburua da? Han berez esateua etni bat zan Pepel, dia arantzale bezala. Hoek zan dominatuena, baina gaur egun naztuta daude, etnia asko daude naztuta bai. Gaur egun ikusi leike Gambiako bat, Liberiako bat, Albizia urte asko, edo Mauritaniako bat, denetik dago, denetik. Eta esan duzu etnia hau arrantzaleak zirela, eta adibidez Ginea Bisauko beste etniak eta tartean Mankainek ze ogibide edo ze espezialitate zeukaten? Mankainen dauke fama baratzalea. Beti dauke zerbait, ni bezala hemen nago, baina dagoen ere terrenituan Andrean Estiar Guraso eta Anjaselet baratza. Eta besteak dira arantzale, Pepel balan eta hoik arantzaleak dira, gehienen bizitzen dira lakon ondon bezala, edo erretan ondon baten bezala arantzatzeko eta hortikan bizi modua horretzeko. Eta lehen hitz egiten ginen, esan duzu egoera politikoa Ginea Bisauko bere gora berak ditu, Ja. Politikalki ez dagoen beste, baina gaur egun haintxar ez dago, bela urte hartzen utzi asko, oso gaizki zegoen, eta jendeak ez da ona ikusten. Eta gaur egun, oaindikan ez daude arloz politikalki herria edo gauza ondo ematen. Eta beti daude arrazoiak entre politiko, militarrek alden, eta dominatua bez etnia izan dizu bezala balanta, hoedia etni bat baino ondiago. Eta beti borroka edo problema dagoen tokin behaien aurrean jaseuet betu bezala. Eta hortikan ez dira usten politika ondo egiten, eta hortikan bai politika, jende politika bili izan dianak asko hilde egiten dituzte, zergatik ez duen ondo mantentzen. Eta pixkat, Ginea Bisauko egoera orokorra alde baten utzita, zer da Mankainena? Nire bihotza, Mankainen asko maite diot, eta hizkuntza bat zala, hoi adituek
esateu Egiptutik gatozela, duela urte ez dakitzen bat urtea, eta nasketa izan zen, prinsesa mandinka bat eta errege fula bat nasketa, eta handikan sortu da Mankain. Eta Mankain ez dago eskola erakusten, han ez dago. Gaur Dakarren dago Senegalen unibertsitati hautazko hizkuntza bat bezala dago aukeratzeko eta ikasteko. Nola idatzi, baina ikasi egiten dugunan denak, baina ahozkoa. Generazio transmitituta ahozkoa. Eta Mankainera hizkuntza esango zenuke baloratzen edo errespetatzen dela komunitateetan edo herrialdean edo nola ikusten duzu? Bai, errespetatzen dite, bai. Eta komunitatik hori segun non bizizea, eta ze zona zaude. Eta beti daukat hori burun eta ez dakiz zergatik Mankainen bizin launtokin, bat, igual lau bost etxe inguratuta Mankaina esatea. Eta auzo Mankaina esaten da. Nahi eta naztu iten dugu beste etniakin, eta hortikan ja, esaten da, aurreneko bizitakoan, edo zarenako etniako bat, hori izangoa auzoko zara bat, alkate bezala, edo ez dakit nola esaten, baina etniako bakarrik, Mankainako. Eta igual naztuta daude beste etniarekin, eta auzoko alkatea daukagu, eta hortikan ja tirazen egiten gauza nola kontrolatu, eta zer dago egiteko ituran barenen, eta Mankainen behaien zatia egiten duen, beraien ohitura, eta besteak indeke beraien duen. Piskat, esan duzu zer esan nahi duen zuretzako hizkuntza honek, zenbat erabiltzen zenuen, edo noiz erabiltzen zenuen txikitan eta gaztetan Mankainera? Hori etxean, gehienan etxean. Eta txikitan, gurasokin, osaba izeba edo etxeko helduekin. Baina gure adinekoekin, segun, igual kriolos hazen dugu, adinekoak gehalako, baina heldu batekin, baina beti errespetu mantzenten. Saiatzen gira Mankain jartzea. Berak nahi eta esaten digu gauzak kriolos, eta zu beti saiatu erantzun Mankaineraz. Kriolos zigitu baldin bazu, esatezu ez daude ikasteko edo ez da errespetu ematen helduentzako. Eta hortikan pixkat nik uste ondo dala puntu batean erakusteko eta guri ondo ikasi indegulako Mankainen pixkat zerbait guendikan baukagu hitz egitea bezala galdu ingo dugu hori dena. Eta adibidez, erosketak egiterakoan edo gobernuko bulegora joterakoan eta ze hizkuntza hitz egiten da edo eskolan, unibertsitatean? Ja, eskolan segun han portugesa, foron portugesa da Guinea-Bissau, bulego baten sartzeko, portugesa edo kiriolos, nagusiena kiriolos. Nahiz eta portugesa esan dako gauza, baina batekin horaten ditzeko kiriolos. Zure etnia baldin bada, perfecto. Mankaina jasen duzu, balanta baldin bada, balanta jasen duzu, berakin harremanetan jarri. Baina han ez dago, hainbeste esatea, hemen bulego nala, baina portugesa esan behar duzu degiko ez. Kriolo da nagusiena. Eta tokatu izan zaizu bulegokoa Mankaina izatea eta berarekin Mankainera hitz egitea? Bai, nire semea papera egiten hon nintzania honeak hartzeko, eta jo nintzanean beste baimena ama nalde, baimena emateko ni bere kargoa daukat, kustodia eta hori dena, eta
bi aldiz joan nintzen, eta beste etniako bat zegoen. Eta behar zaitzen da, nola joan nintzen rastakin, eta ematen du Gambiako bat naizela. Eta pixkat hola baztertu. Eta gero bezak esan dio, hombre, hau ezagutzen diot. Hau manken da, no sé, eta hortikan ezigia mankainitze egiten, eta begiratu inziatek esan dio, eta hola itxura honek esan dio, hola naiz, ez da importa holako gauzei bakizu, baina hortikan ja pixkan mankaini jaren ginen, eta papera lortu non, ez da mankaine hitz egin deulako, ez, baina ja lortzeko bidean egon. Eta hortikan ja bai, bezala, bueno, beti ezagun baten, ezagutuko zu, bulegun baten, eta bere hizkuntzan gutxienez saiatzen nahizkutea edo mankain izaten mankain jasten dut. Eta krioleraz gain, Guinea-Bisauko beste hizkuntzaren bat hitz egiten duzu? Bai, bananka zerbait bakit hitz egiten, nire lehengo neska nire semearen ama balante etniako bat da. Eta hori bai dominantian de bai asko. Pepel pixkat mankainekin antzekoa daukat, mandiako eta mandinka. Mandinka nola manzaba bizi izan nintzen, han dominatu diak mandinka oinkaz. Region di oio oinkaz, eta horren ja hor zerbait bakit esaten ja. Ez da asko baina. Eta, bueno, galdetu dizutea lehen zenbat mankainera hitz egiten zenuen, gaur egun, zure egunerokoan, zenbat mankainera hitz egiten duzu, noiz eta norekin gutxi gora beraz? Oain gutxi, lehen asko, hande honelako, edo han jendeekin gehiena hitz egiten dut. Edo hemen ja, hango jendeekin, nire arreba dibidez, izeba, osabakoik, bai, beti mankaina jatzen dut telefonoz, beti. Eta nire burut erarekin mankain jarri, hartan gehiagena ikasi pixkat. Zeba, harina ikasen, hemen, bueno, gutxi iten dut, dauzkat lengusua, kotxaino bizidia esan dizut, eta harekin, bai, mankaina hitz egiten dugu. Zergatik Senegalekoak dira, gurasoek baino nire amata beren aita anaiarebak dira. Namon berdina daukagu, eta ni Senegale bizi nintzana, etxe berdina bizi ginen, amonan etxe dudena. Eta hortikan ja ginenen mankain jasten dugu. Eta pixkan daka, pixkat hortikan arro sentitzen nahi pixkat barri, mankain daukat batekin hitz egiteako bestela ja galduta. Eta seme alabekin etxean pixka denetarik egiten duzu, ez? Ja, etxean denetatik euskeraz, gehien den euskeraz, baina etxean baldin gaude iruro bakarrik ni eta semeak, krioloz. Mankain batzuk zazten dien, baina behar ez dakia guain erantzuna, baina entzun eta ulertu bai, ulertzen dute denak bai. Eta horko lana dakanik bai, nire zerbait laundu, egon baten aleia joten bat gehiago, atxona man edo osaba edo izeba batekin han pixkaten emanetan jaseko bai. Bueno, eta ze momentutan edo nola iritsi zinen Euskal Herrira, eta zergatik? Nola esan dut bezala, 2010ko etorren nintzen martxoan, laster amaiko urte, izango alden bizina ezela bai. Etorren nintzen, maite menduta, Andre ezagutu nuen, elkarrekin ondo ematen ginen, eta konbitea egin zian, unea torzea. Ez genuen lortu, ez da nereza konbiteakin nola bakarritza zen, eta enbeze papera egin behar ginen, eta azkenean eskondu egin ginen. 2009 abendun eskondu, eta martxoan 2010 ginen. Eta, orduan, ezagutu
Han ezagutu zineten? Bai, han ezagutu ginen. Ni bizi izan nintzen azkeneko 3 urte honi etorri baino lehen, Senegalen. Eta Senegalen beran kasamaz, hiri txiki bat abenen esate hoe, eta kostan ondon dago, ondasa ondia dauke, eta hiri txiki bat turistikoa da. Eta nire izan dia turistiko. Gambia, Mali, Mauritania, Senegal, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, tura egiten ginen turisteekin. Eta behaien ezagutu nion nire Andrea Ponsan lagunekin, eta nik ezagutu, eta hemen hau gaur egun. Eta bisita gidatu horiek ze hizkuntzatan egiten zenituen? Segun, gutxi gora bera inglesez, frantsesez, hasten dugu. Espainola baina bada euskalduna, baina gehienen erderaz hasten dugu espainola kola. Baina gehienen frantsesez jakina joten dira eta inglesez. Orduan, itzuli gaitezen 2010 horretara, nola gogoratzen dituzure lehenengo hilabeteak Euskal Herrian? Oso gogora izango naiz, zaila eta diferentia. Galduta neon, hizkuntza ez dut jakin, erderaz hortzen neon, ez dakat erdera ikasitan niez. Portuguesa ikasi non, baina moldatzen nintzen erderezekin. Eta, etorri nintzen behizan, eta 3 hilabete epa puntatu nintzen. Eta euskara, erderaz pixkat, hasi nintzen bilabonako epa. Eta aprila maiatza uste eta utzi non. Eta gero ikasturte hasieran apuntatu nintzen aekan, anduaineko aekan, eta euskara bakarrik hasi nintzen ikasten. Eta erdera ja nola pixkanaka ja moldatu ninduan pixkat eta hortikan hartu. Eta hasieran bai zaila eta gogora galduta sentitzen naiz. Eta ez non ez ere ulertu, denak esateako eta gero pen ematen dit. Nire Andrea bere laguna kuadriakoa egoten bagera, elkar erderaz jase zuten. Nei ulertzeko zertan aritia konversazioa zartzeko pixkat. Eta nire ez, lasai, gero nik itengo den, lasai. Eta hoa pasa, urte bat, bigarren urtea ja aekan, eta horren ja, indartu sentitzen naiz pixka, eta hortik aldazin nintzen soldatzen. Eta eskera Andrea etxean, gurasoek, familiak, aita ez dakat amakin bai, eta denak ingurukoek euskeraz. Eta hori asko lagundu jaten bai, asko bai. Eta zenbat urte daramatzazu nolabait esatearren euskaraz bizitzen edo? Ez dakiz zenbat esan, zenbat urte, baina guendik anaren nahi bizi euskararen. Baina, 3 urte pasatak gero, nik uste ja defenditzen moldatzen hasi nahi ja euskararekin. Konversazio asko edo luzeako hola emateko bai euskararekin. Eta euskara ikasizten honetik, nabaritu zenuen zerbait, integratzea aldera edo zer eman zitzun euskara ikasteak zuri? Gaur egun asko ematen dut, asko. Laneako, hoi baloratuta dago euskara bai. Bilateralen perfilan laneako, hoi eskatu digulako. Eta hausoko jendearekin bai, gehienen euskaraz hasen dioten. Bakin da honek euskara dakila eta horren euskara direkin. Eta ni hortikan, hona zen dut, zerbait kasi edo saiatzen naiz euskara errantzuna ematea, igual ez da zuzena, baina saiatzen naiz. Eta orain komentatu zen egun lanean
adineko askorekin euskaraz egiten zenuela, ez? Eta lankide batzuekin, Bai, gauren astuta, gehienen Euskal Herritarrak dira. Da, laurera bai, andaluzak, gaolak, bai, enfermerak adibidez, baina euskara ez dakie. Baina harekin erderaz. Baina autonomonak asko da honak, nahi ezaguna baita esateko, honek dakit euskara. Toron ez da hori motza egelitzen da, baina irikiten dugu elkarrizketak elkarrekin, eta konversazio pixkat bat ematea eta konfiantza ere bai. Bezala, autonomon batzuk saiatzen dira erderaz esaten gauza, baina ez dira ondo ateratzen, baina ondi ulertzen diet, esaten di euskara badakiten, euskara badakiten. Orduan, erreza juten da, bai. Eta, mankainera aipatu dugu, euskara aipatu dugu, nola ikusten dituzu bi hizkuntzak, edo konparatuko bazen ditu mankainera eta euskara, eta beraien egoera nola deskribatuko zenuke? Hori galdera zaila. Euskaraz, hori ez da konparatzen mankainekin gaur egon, ez dakit nola dago, baina jakina euskara asko aurreatuta dago, eta nik uste jende asko hitz egiten dutela munduan euskara mankain baino. Mankain bai esateko jende asko egiteko, ez dakit mundu osoan zenbat zehat esateko zenbaki hona, ez dakit. Eta hitz egiteko Senegalen, Guinea-Bissau, Gambia, Costa de Marfil de bai, Kongo zerbait aipatu egin zuten de bai, baina ez dakit zenbat esan. Eta hemen ikusitako euskara lan ari dianak bultzatzen euskararen alde, mankain ez diogola ikusten. Bat dago bai. Bela urte batzuk ez dakit, 2005 hasi izan, ukumen esan nahi du, biltzeko jendiaken, non dizen diak zerbait jan, ukumen. Ez dakit nola esplikatu lehzeko. Eta urtean bi aliziten duen bilera, topaketa, jendi Senegalko jendiakin, Guinea-Bissau, Gambiako, Erenburruko egerriak da hone jendiakin, eta dibidez bula juten dira. Eta bula handikan hitz egiten dute denetik. Hizkuntza ingurun, ohituraren ingurun, ezkontzaren ingurun, zeremonia egiteko hildako zeremonia baten ingurun, baina ezin da konturatu. Eta, esan duzu, ukumen hori zer da, mankain jendearen hau bakarrik? Beste etniak eba joten dira. Entzuteko edo kuskustatzeko zer ari dira egiten etniako, baina gehienen bai mankainek. Zer dena mankainek bai. Kuriosuz batzuk joten dira beti bai. Adibidez ni 2012 joan zana, topatu izan zait, odako, eta postu etorri zana Mantzaba. Mantzaba eta Farin dira hiriburua Mantzaba baino. Eta Farin bizitia mankain asko. Eta nien ikustu urte hartan joan nintzen Farin izeba bizitatzea, gaixo zegoen, minbizia zekan, eta joan nintzen igualun baten ez da hongo, eta nora urte asko ikusi gabe. Eta antokatu zait jende etorri zanak izeban etxea eta etxe batzuk inguruko etxea mankainak dira. Eta horako ukumen etorri zanak, baina Senegaldik, Gambialdik eta antzegon. Eta ikusi nintuen, zertan ari dira, ez dakit exactamente zertan, baina momentu tokatu izan zait, nintan dugu nintzen da ikusi. Gero, aipatu dituzu zeremoniak eta ritualak eta esango zenuke mankainen zeremoniak bereziak direla edo zerbaitegatik ezberdintzen dira? Bai, bereziak, ezberdinen dira. Ez dakit nola esplikatu. Ni
gaur bai baukat amana zermonia egiteko gure aldetik. Behakin nintzen, eta guk guainekan ez dugu nire zeremonia ondo urtu, eta ere bai kalgo daukagu. Egon bateako hola jarriko dugu poliki, eta itxia zeremonia egin. Eta zeremonia hori ere bai gaztu suposatzen da, asko baina. Igual hiru behia akatu, eta zeremonia jende tozen dira leku edo toki dizberdinetan, almo bai akompainatzeko edo zuen babesten ematea familiako jendea. Beze gauza da. Eta bezeak eskonduta igual edo eskondabeko neska bat, eta zeremonia batzuk indiako da ala ere. Naiz eta ez zaude zure gizonekin edo zeme alabarik gabe zaude, baina ohitura egiteko beti tokatzen zen. Beti. Inoiz ez da eskapatu, baina nioaindik ez dakit noiz tokatuko zaigu, baina ari geha. Aurrekoan ditzen genuen, nola esan dizut, nire nahia Austrian dago, eta igual ni behakin suposatzen Europan gaur pixkatuko dugu, besteak handagonan guk pixkat gehiago jartzeko, eta hango zeremonekin hartan guk libre goteko. Eta hori dena dia gauza, ez da ez esplikatzen, baina ohitura pixkatara daude. Eta pixkat itzulita gobernuetara, zenutzu Senegal, Gambia, Guinea-Bissau, ze puntutera arte bultzatzen dituzte gobernuek hizkuntzak edo adibidez mankainera bultzatzen dute gobernu hauek nola bultzatzen dute? Ez dakitze esan, igual olako kukumen kontrolatzen baldin badia, urtean bi, eta igual gobernu edo inguruko jendea pureren da ona, jende asko egongo hemen, igual babesta, igual karpan baten jartzeko, edo ez dakit, olako bultzara, baina hitz egiteako etnia barru edo hori estetikusten. Estetikusten beste bultzara da ona. Ez. Ni galderarik gabe gelditu naiz, ez dakit zerbait gehitu nahi duzun ikastaratxo hori egin horretik? Nahi duzun bezala da. Ez dakit, igual gaur egun egongoa laguntza, ez dakit, nola ez nago handia, eta informazio jakina, ari dia guain Guinea-Bissau adibidez, ikasteko modua dago, baina ez da osartu eta eskolan adibidez Senegal bezala, baina han barru egongoak taldeka, txoke batzuk egongoa norbaiten erakusteko mankaina nola edatzen da, eta nola erakurrikoa denak hori, bai, honako bain zure, eta bestea, ez dakit, ze gehitu gira, ez dakit. Seguro galderak apuntatzen ari direla, lan izango duzu garatzen. Bueno, zure esku, errakutsi guzu mankainera ditzeit. Adibidez zer moduz, esaten ulef, bezan nahi du zer moduz. Job ondo nago, ondo da. Katimoko jun, nola esena duzu. Katim nako nago mago, abapa mago, abuku mago jo. Naiz, Jorge no mago, biloba mago jolena, eta bisnieto hori bai. Eta itponetum nondik zatoz, iatum nora zoaz, eta zenbakia ulolan keteu kuaian bakar kanien. Esan bat bi iru lau bost, kanien bost.
hasieran egin duzu orkestuen bat, orkestu duzu zure burua, egintzen ezake hori mankaineraz guk entzuteko, eta ikusteko zerbait behar bat du. Naurmango, katimnan ko Naurmango, depan na Guinea-Bissau, abukan na Guinea-Bissau. Dudong sobal kanyen, dudong ko kanyen na pulolan, ni mo ngapun si Eskaleria. Dujuk Eskaleria, adona na kola wina, kini ubakola ni ngondona na ngonor, kacini waktu binon. Oya sandu Naurmango nais, duela amar urte, amaikagaren urte nikoa, Eskaleria bizi naiz, seme alaba ditut, temen nago euskararekin ikasten. Eta eskerrik asko nola esaten da? De Beban. Eskerrik asko, de Beban. Bueno, eskerrik asko zuri hitzaldiaren parte hau egiteagatik, eta iruditzen bazizue eta galderari baduzue, altxa eskua eta bota galdera ozen, hemendik entzuteko, bale? Eskerrik asko. Bai? Olbo gure itzeiten duzu, ez? Olof, bai. Olof Senegalkoa da, bai. Eta Olofa bakit hitz egiten da, bai. Zekoa dira? Ez, Olofa oso diferentzia da. Ez daukot ezer ez ikusterik. Mankainekin edo kriolosekin. Olofa da kriol bezala Guinea-Bissau generala hitz egiten deuna. Eta Olofa Senegal baron dago. Eta Senegal baron da bai daude etnia diferenti da bai. Eta hortikan komunikatzeko denetatik o denekin erezena Olofa. Bai, Olof bakit. Salam alaikum. Maalaikum salam. Nangaref. Magnifique. Bai. Arabia mateo bai. Saludatzeko edo agurtzeko hola Olofen baron, bai, arabe bezala, bai. Baina Olof baron dauket forma agurtzeko desberdina. Bai. Beste norbaiteko du galderarik? Horrekin harremanuta zenbat hizkuntza guztira? Orduan, nire kalkuloa galdu dira hortik beste... Baina, zenbat hizkuntza egiten dituzu? Nei, bueno, garbi gutxi gora bera, laupa bostona. Eta hango etniak, bai. Olofa ondo hitz egiten dut, bueno, Erope hizkuntza, euskeraz, erderaz, inglesez, frantsesez, portuguesez. Eta Olofa, mankain, kriolos, balanta pixkat, mandinga zerbait bakit bai. Gutxi gora bera. Ikasten hasi zinenean euskaraz, suposatzen dut hainbeste hizkuntzak jakiteak lagunduko zizula zeo zertan, ez? Nola lagundu zizun? Bai, eta ez, ala esateu hizkuntza gehiago jakin baten baso bestak erezago, baina euskara ez daukat ezer ez ikusten, beste hizkuntzarik. Bezala latinadatik etorri dira, frantsesez, bezala, bueno, bapozu non jokatu. Eta euskara oso zaila, desberdina, hizkuntza raro bat da, baina politia, gustatu zait, eta ikasi dut pixkat. Eta bai, erreztasuna daukagu, bai, zergatik txikitatikan daukagu etniak asko inguratuta. Eta diferenti hitz egiten du, eta hortikan entzun eta olermena denak errez egiten da. Parte batetik bai, goi bai, eta besteak ikasi beharra, ikasi denen bezala ez da erreza. Kriollo esaten duzu
duzunean, zer da, hizkuntza artifiziala, ala, batua bezala, edo zer tiputako hizkuntza da, kriolo? Kriolo, ez dakit naztuta egongoa. Kriolo badao, Ginea Ekuatorialde bai, esateoa kolon espainola kriolo dauket iztegitea, baina gurria diferenti da. Ginea Bisau gaur egun naztuta dago kolon portugesakin. Portugesa ulertzen bazu, kriolo baten hitz egiten dutu, ulertuko zuzen bai. Bide Berlinan daude. Baina hasieran urte asko ja galduta daukagu gure bertako krioloz, oso itxia. Hemengo euskera, zuka, eroika bezala oso itxia hori, hola izaten da. Eta kriolo Gine Bisau baren da generala, denekin komunikatzeko. Etnia desberdinak gaude, eta horren krioloz ereza da ulertzeko denekin. Eta hori ikasi egiten da, etxean edo kalen, eskolan ez, baina hori hitz egiten da, hori gehiena. Eta kriolorrek zer dauka, kolon portugesaren zati bat, bertako etnien hizkuntzen zati bat, edo nolako hizkuntza da? Bai, hor naztuta da hor. Zu portugesa ulertzen duzu, esaten como costa. Portugués, ¿cómo estás? Igual, criollo. ¿Cómo es el cuerpo? Portugueses, ¿cómo es el cuerpo? Adibidez, ahí pixka potenda naztuta. Daude hitz batzuk, ez da ulertzen, ez daukat portugesan zerik, eta bezia ja naztuta. Naztuta, bai. Gramatika antzeko da, edo ez? Ez dago ezer ez ikusten. Inzumena bai antzekoa, baina gramatikalki ikusi ez dago ezer ez ikusten. Ez. Portugesa ulertzen bazu, krioloz baten areria hitz egiten ondo, zerbait sonatuko zu. Zango bai, igual portugesa areria izaten? Ez, portugesa ez da, baina hortxe. Norbaitek badu buruan beste zalantza, galdera. Ikusten dut hemen pantailan 6 eta 7 hitzak nahiko antzekoak direla, ezta? 7 hitzez hitz zer esan nahi duen ulertzen da. Alegia, esan nahi dut 6 eta 1, horrelako zerbait esan daiteke? Bai. 6 eta 1, 7 esateko 6 eta 1. Paina blog, bai. 6 eta 1. Oira, hemen 10 eta gehi. Bai, pain da 6. Paina blog da 7. Eta hortikan, bat gehitu eta hola. Kainen da 10. Kainen aplom, 11. Inen itu, hogei. Eta kontatu esatero kainen, esan nahi du esku bat. Kainen kololan, kainen. Kontatzen da bai, eskua da kainen. Bai, zenbakia pixkat euskeran bezala joten da, kontatzen. Ni hasi nizanen ikasen euskera eta kontaki zenbakikin hortikan relazionatu egiten duen. Mira, hoi mankaino ezela kontatzen goi. Zerbait ukiko zuek mankainekin ez dakit, baina zerbait okatu bai. Orduan, berrogei esateko adibidez, 2 aldiz 20 esateko. Bai, 2 aldiz 20. Ineni baker. Berrogei, ja ineni baker. Lau esku, ineni baker. Kainen, ineni teu, ineni baina, ineni baker. Larrogei, ja lau hogei. Bai, pixkatzen bai dolako. Ni hasieran bai kontatzen hasi ginenak esan dion nire amazia. Zenbaiki kontatzen adibidez, mankaineraz pixkat antzekoa. Hoi joten ja 5,
bost gehi bat, edo 10 gehi beste 10, hogei, gehi beste hogei, eta hortikan sumak esaten hau da zenbakia. Inen bakren, 80. Euskal Herrian tokatu zaizu norbaiti krioloz edo mankaineraz irakastea edo oraindik ez da gertatu? Ez oraindik ez, igual galdera batzuk kurioso esatea. Nola esaten da hoi mankainez edo nola esaten da hau krioloz? Hortikan pixka, baina ez da hainbeste galderak edo gauza zehaztik, erakutsi beharko emaztea igual, bai zerbait esaten baio umeari, eta esaten zesan diozu, eta umea esaten. Esan du hau eta bale. Entzun diot, baina ez dut ondo lehtu zesan du. Eta, hortikan pixka erakusten behar bai, egon baten area joten bagea, familiekin zeba ulesteko. Eta joten bagea, gehienen krioloz, eta behar krioloz ulesten du. Eta nahiz eta behar saiatzen da krioloz esaten, bestiak erderaz portuguesan naztu eta krioloz, baina konversazio eritzen da beti komunikazio bai. Beste galderarik edo duzu? Eta mankainera idatzia, dago librurik, literaturarik, gramatikarik. Liburu baina ziria ateratzen, zerbait egongoa liburua bai. Eta hua Senegal gehienen egongoa. Ja urte ez dakitzen urte, 2005 uste sartu zan ja Universitaten Senegalen hautazko hizkuntza bat, eta noski liburuk egongoa. Liburuk egongoa eta literatura baten egongoa, seguru. Ez dakit esaten egia, baina seguro zerbait egongoa bai. Eskolan umen txikiek bate zut ikasten, eskolan? Oaindik ez du ematen eskolan. Hoi bakarrik Senegal dago universitatean iristen zianan, eta aukeratu nahi bazo inglesa edo mankainez edo alemana edo beste bai. Baina eskola nola, han eskola noandik ez dago. Eta denak ikasten leona, hau zagoetik, baina etxean gurasokin, familiekin, edo etnia berberakin, hola beti. Eta irakaslea ere mankainoa da, adibidez, egin ditzazke azalpenak mankaineraz edo portuguesa krioloa eta horrekin nekoa. Portugues kriolo, gehien. Igual, peti komite zeukin nola zerbait ezagu ezut mankainez, baina hola eskola klasen baten ez portuguesez krioloz gehienen bai. Igual, ja klasetik kanpo, mankainez, bai. Hoi tokatu zait askotan irakasleekin nola igual zerbait reklamatu nahi zu, baina eskola eta gero eta hortikan. Mankainekin jarri eta gerokin mankain gara eta bai. Baina eskolan klase momentun ez. Gero, aipatu dituzu Senegalgo eta Gambiako mankainak eta beraien hizkuntza, beraien mankainera asko aldatzen da, adibidez Ginea Bisauko mankainera eta Senegalko mankainera, ulertzen da, asko aldatzen da? Ulertzen da, baina situazioa beti gelditzen da. Gambia kolon, inglese kolono. Eta horren ingleseko situazioa gelditzen da. Senegalekoak frantzeseko kolonak dira, eta nik usetan bai zerbait gelditzen da. Eta Ginea Bisau bula adibidez hango bate mankainek hitz egiten baldin bagu, eta Gambiako bate, diferentzia pixkatzen zongo zen. Ez da txara edo diferentzia ez pronunziatzeko momentu hoi nabartzen da nondik
datore besteak, edo beste nondik etorri dala baita hori. Hori bai. Eta beste, mankan berdina da, berdina. Ziur galdera gehiago dituzela, animatu. Gainera gorre esaio laburragoa egin dugu, orduan seguro badaukazuela horre asegabeko zalantzaren bat. Ni adibidez Senegal joten bat naiz, Senegal bai, eta hango mankainekin, nabarezen dut asko ari naiz ikasten, diferente, eta garbiago, eta pronunziazioa garbiago, eta ondo entzuten dizu. Garbia joten bat, hango batekin hasi baina pixkat nahastuta, eta horren ja, emateko inglesez zer nahi dizut zerbait, bezala molta etorzen da mankainek, baina diferente pixkat. Bueno, inork ez badu besterik, beste ekarpenik edo, horrela utziko dugu gaurkoz. Gogoratu martxoak 17an dugula hurrengo saioa, Pirineoetako euskalkiak ekarriko ditugu. Jakingo duzue euskalki aniztasun handiko eskualdea dela eta euskalki batzuk desagertu diren arren, beste batzuk oraindik bizirik mantentzen direla, edo berpizte bidean daudela, eta martxoak 17an Apritxu Kamuz etorriko da zuberari buruz hitz egiteko, eta Alberto Amos erronkarirari buruz hitz egiteko. Orduan, nahiko modu harinean ere planteatuko dugu, pixkat bien arteko alderaketak eta egiteko, eta ziur saio hori ere interesgarria izango dela. Eta aperitibo moduan, agian ikusita dugiko duzue, baina Tribuaren Berbakek egin zuen saio bat, Pirineotako hizkera hizpide, eta nahi baduzue hori interneten daukazue ikusgarri. Eta besterik gabe, ez dakit nola bizi izan duzuen gaurko saioa, baina guretzako bintzat Ainhoa Jorketa Irurok oso motibatuta geunden gaurko hau egiteko, eta hori, esan bezala, etxean bezala egon gara, espero ezagun zure gustera egon izena. Gustora, eskertzen duzuet, nire ahotsa izutengatik, eta holako aukera emateagatik dugu. Eta hori, besterik gabe, eskerrik asko benetan zuei etortzeagatik eta gaurko protagonistari, Jorgeri, mila esker benetan.